Kaixo lagunok, aspaldiko berriro ere zuekin Mari Maistra. Euskaldun ganora bakon, zalantzak, kezkak eta gauza guztiak argitzeko prest. Ai, zenba denpora zeuekin egon gabe, baina kontuan izan, nik ere nire denporatxoa behar dudala atseden hartzeko. Dena den, ez pentsa. Zuen falta ikaragarri somatu dut. Bai, zer egingo luke Mari Maistrak bere euskaldun ganorabako barik? Ai. Gainera, jakin dut, zuek ere nire falta igarri duzuela. Bai, beitu bestela, Martinek zer idatzi didan Twitterren. Baina nolake posible da? Mari Maistra hilda dago 1962tik? Noiz grabatu dira saioak? Ai, Martin Lastana! Traol horrekin hilda banengo, zupituan berpiztuko nintzateke. Baina, eskertzen dizut, Martin? Eskertzen dizut ardura hau izatea. Nireganako ardura. Ez, Orioko Piliku plazan dagoen harrian, ez da nire izenean jarria, ez? Maria Camino irakaslearen izenean baizik. Maria Camino, Orion, euskara debekatuta zegoenean ere, euskaraz irakasten zien ikaslei. Eta horregatik, egin zioten monumentu hau. Bai, ederrok. Maria Caminoren ereduari jarraitu behar diogu. Lagunok, konturatzen zarete, zelako astakeria den hau? Debekatuta zegoenean batzuk, euskaraz irakasten, euskaraz egiten, euskararekin aurrera egiten. Eta gu, hainbeste gauza daukagunean geure esku eta askoz ere errestasun handiagoak dauzkagunean, gaztelaniaz eta frantsesez gabiltza. Ze mundu da hau? Ai, ganorabakoa gara benetan, Bueno, lagunok, horregatik ez ahaztu euskararik onena erabili egiten dena dela. Eta badakizue, berriro ere zuekin nago, zuen kezka, zalantza eta barrak erantzuteko prest. 3 modu dauzkazue nirekin kontaktuan jartzeko: WhatsAppa, e-maila eta Twitter. Eta Laztanok, Maria Maestraren erregelak bidean zuzen eraman gaitzala.